Matala zen bere izena, Luis Amasegarren garaian, Iparraldeko eroiarena. Eskubide urraketak, lurren lapurretaren aurrean, Frantziar jautxoen aurka, matxinadan altxatu zena. Amazazpi mendeko, 61 urria, 7.000 laborari, armagabea borruz beteak, Mauleko gazteluan, noble arrotzak sitiatuak, lurra eta foruak, laborarieko lukatuak. Agian egun batez ikiko dira zu berotarrak, egiazko eskanurak irano arrotzak izera, dorugabe hiltzen nahi, nire bizitza zurea da, nire zuberoa. Bordeleko morroiei deituz, laizten matxinada, eurek zuten mendean hartu. Matala zilepoa, ostean lortu bazuten ere, bereko herentziak eta borrokak argitzen gaitu.